herri honen ilusionistak bidera atera gara, mundura atera gara, herri zerri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta batik bat, denok bat eta batzuk gara ona ara, euskara bat mundu bat. Jarri behar dugu espiritua eta baita ere irudia, ez? Egonda aldaketa handi bat, Euskal Herrian dudari gabe, baina Nafarroan batez ere, eta nik uste dut ere irudietan ere jarri behar dugula.